ostirala, aginetako mina, aspirina hartuta bagoaz ohera, ta ez goaz lanera, ez goaz lanera, ta ez goaz lanera, ez goaz lanera. Larun bata, egun erdiko lana, egun erdiagatik ez goaz lanera, ta ez goaz lanera, ez goaz lanera, ta ez goaz lanera, ez goaz lanera. Igandea, lantegia itxita, lan egin nahi baina ezin joan lanera, ta ez goaz lanera, ez goaz lanera, ta ez goaz lanera, ez goaz lanera.